Kaixo, ongi etorri sexkularia atal berrira. Gaurkoan, gure desira erotikoari buruz jardungo dugu. Garrantzitsu bezain ez ezaguna den zerbait. Gure desira erotikoa ulertu nahi, hona hemen arrasto batzuk. Bakarra da, norberarena. Ez zaio alderaketari gustatzen. Ez da asko, ez gutxi, ez ona eta ez txarra. Nirea da. Desira gure ondoan edo ezkutaturik izan dezakegu, baina hortxe dago. Erreka bat bezala irudika dezakegu. Batzuetan, urremari zabala du, eta urraritxo fina besteetan. Indar handiz etor daiteke, izozteen ondorengoak bezala. Edo leun bere bidea lasaitasunez jarrai dezake. Nolakoa da une honetan zure erreka? Askea da, eta espero ez duzun uneetan edo pertsonen aurrean ager daiteke. Baina gogoratu, sentitzea eta sentitutako martxa horretan jartzea ezberdina da. Desirak arrazoiarekin, hots, aldea arrazionalarekin elkarrizketatxo bat izango du eta bien artean hartuko dituzte erabakiak. Desirak pistak ematen dizkigu, besterik ez. Nork esan du desiratzen dugun guztia aurrera eraman behar dugunik? Etengailuekin funtzionatzen du. On etengailuarekin piztu eta agertzen da, eta off etengailuarekin itzali edo desagertu. Horiek ezagutzeko abenturan murgildu nahi, etengailu horiek zentzumenekin dute lotura. Usaimena, dastamena, entzumena, ukimena eta ikusmena. Esaldi batek, keinu batek, irudi batek edo usain batek zure desira on edo off jar dezake. Murgildu zaitez zure etengailuen ezagutzaren abenturan eta zu naiz zure desira aberastuko zarete. Beti dago aukera etengailu berriak ezagutzeko. Bikotean gaudenean desiren dantza hasten da. Bi desira mota daudenez horiek dantzatzeko ahalegina egiten dugu. Beraz, bikoteak zure etengailuak ezagututa eta zuk bereak, dantza hori gozagarriagoa izango da. Desira gure termometro ere izan daiteke, eta une horretan gure burua nola dagoen ezagutzeko balio dezake. Bakarkako desira denbora luzez agertzen ez bada, jar ezazu lupa ondorengo hauetan. Estresa bizitzen ari alnaiz, bizitza azkarra, kezkak, 11 pentsamentu geldiezin, neke handia ere izan daiteke. Nire gorputza ez badago ongi, erreka indarrik gabe egongo da. Nire bizitzan ba aldu espaziorik plazerak. Zenbat, nola antolatzen dut arlo hau, ematen aldiot lehentasuna. Aldi berean, nire bizitzak asetzen nauen ala ez, begiratu beharko litzateke. Nire erabakiak nik hartzen alditut. Edo besteen eragina ere badute. Behar bada, besteen iritziek gehiegizko indarra badute aldaketa baten premian nagoela adierazten dit. Eta amaitzeko, ba aldago oroitzapenen bat zure bizitzan desirarekin konektatzen uzten ez dizuna. Eta bikotearekiko desira azaltzen ez bada, zer adierazi dezake. Agian bikote bezala, ohitura galdu dugu eta orain hori gabe bizitzera ohitu gara. Badakit bere onurak bazituela, baina nahi gabe galdu dira. Erakargarritasuna galdu aldu bikoteak niretzat, berreskuragarria alda. Agian lehen bikote bezala ikusten nuen, eta orain ez. Behar bada, gure harremanak ez nau asetzen kalitate aldetik, eta horrek gogorik gabe uzten du. Batzuetan, desira faltaren azpian, bikotearekin itxigabeko gai bat edo landugabeko liskarren bat egon daiteke. Desira ez bada naturalki agertzen, deitu aldi ezaiokegu. Nerabezaroan edo bizitzako bolada batzuetan, desira naturalki azaltzen da. Ez dugu desiraren atea jo beharrik. Hala ere, desagertuz gero, dei egin diezaiokegu. Adin guztietan. Aurretik aipatutako gomendioak jarraitu eta arreta jarriz gero,
Zure errekak berriz ere mendi eta basoetatik bidea egiten jarrai dezake. Pentsa zein garrantzitsua den honi arreta jartzea. Zure bizitzaren erreka zaintzen zabiltza eta. Zarauzko sexua aholkularitzan zuen errekak begiratu, arreta jarri eta aztertzeko laguntza eskaintzen dizuegu.